Gogokoen duzun seria? Seria gutxi, azken aldian nahi nekantak baina ez dut ikusten. Irakurri duzun azken liburua? Elkarrekin esnatzeko ordua. Gustokoen duzun jakia? Amatxoren guztiak. Sare sozial bakar bat aukeratu beharko bazenu? Facebook. Miresten duzun pertsona? Bizitzan planteatzen zaizkien zailtasuna gainditzen dituzten guztiak. Gogokoen duzun pelikula? La vida es bella. Kirol bat eta edo kirolari bat? Saskibaloia, araski. Itxasoa edo mendia? Itxasoa. Euskadiko txoko bat? Gasteizko eraztun berdea. Abeslari bat edo musika talde bat? Urtz. Ametxetako asteburua? Lasaitasuna, familia eta eguzkia. Eta zer bultzatu zaitu berriz ere hautagai izatera? Nire herriarekiko konpromisoak.